zu zaude? Barkatu? Eta zu non zaude? Ni aulki honetan nago. Nor dago aulki horretan? Ni. Aulki honetan ni nago. Eta zu non zaude? Aulki honetan. Ni aulki honetan nago. Patxik poltsan opari bat du. Zer du? Oparia du. Ah. Nork du oparia? Patxik du oparia. Patxik? Eta non du Patxik oparia? Poltsan. Zer duzue zuek aurrean? Telebista. Zuek aurrean telebista duzue. Non duzue zuek telebista? Aurrean. Zuek telebista aurrean duzue. Nork du aurrean telebista? Zuek duzue aurrean telebista. Zorionak! Zorionak, Basi. Eskerrik asko. Basi. Eskerrik asko. Zer da? Irekita ikusi? Primeran. Bai polita. Ara, berdinak dira. Kaixo, zer moduz? Ongi. Eta zu? Gero arte. Aizu! Aizu! Kaixo, 2 litro ardo, 3 lata tomate eta arkumea. Konforme. Hemen? Ez. Hemen? Ederki? Kontuz, kontuz! Baduzu pospolurik? Ez, txiskeroa. Berdin da. Aizu, begira. 5 axola. Lastima. Karamelo bat mesedez. Karamelo bat. Zoritxarrez azkena.
Nongoak dira? Donibanekoak, baina Getarian bizi dira. Lapurdin? Ez, Gipuzkoan. Eta nolakoak dira? Ana Mari oso ederra da. Eta Inaut? Gizon hotza da, baina jatorra. Zintzoa? Tira. Kaixo? Gabon, aurrera. Kaixo, zer moduz? Ongi. Kaixo. Ana Mari, Inaut, Adela, nire emaztea. Kaixo. Kaixo. Eseri, afaria prest dago. Eskerrik asko. Oso etxe dotorea duzue. Tira. Ardorik nahi duzue? Bota pixka bat. Hasi lasai. Etxeko Andre. Zer nahi duzu? Etorri mesedez. Zer da? Legatza erreda. Berdin da. Berdin ez da. Baina? Tira. Ez du importa. Oso ona. Eskerrik asko. Etxekoa da? Bai? Barkatu. Kafea nahi duzue? Nik bai, utxa. Zuk? Nik ere bai. Patxarra? Bai. Koñaka. Pixka bat. Nik ere bai. Nor dago komunean? Komunean, gizon hori dago. 3 kafe eta 2 koinak.
Einaut komunean dago? Ez. Eñau jauna ez dago komunean. Gelan dago. Komunean inaut dago? Ez. Komunean ez dago Eñau jauna. Komunean etxeko Andrea dago. Non dago inaut? Begira, hor dago. Ta? Lokarri hori? Eta hau da dena? Bilar berriz. Bilar... Beraz? Einaut komunean dago? Ez. Eñau jauna ez dago komunean. Gelan dago. Komunean inaut dago? Ez.
Komunean ez dago Eñau jauna. Komunean etxeko Andrea dago. Non dago Eñaut? Begira, hor dago. Nongoak dira? Donibanekoak, baina Getarian bizi dira. Lapurdin? Ez, Gipuzkoan. Eta nolakoak dira? Anamari oso ederra da. Eta Eñaut? Gizon hotza da, baina jatorra. Zintzoa? Tira. Kaixo? Gabon. Aurrera. Kaixo, zer moduz? Ongi. Kaixo. Anamari, Eñaut, Adela, nire emaztea. Kaixo. Kaixo. Eseri, afaria prest dago. Eskerrik asko. Oso etxe dotorrea duzue. Tira. Ardorik nahi duzue? Bota pixka bat. Hasi lasai. Etxeko Andre. Zer nahi duzu? Etorri mesedez. Kaixo, zer moduz? Ongi. Eta zu? Gero arte. Aizu, aizu! Kaixo, 2 litro ardo, 3 lata tomate eta arkumea. Konforme. Hemen? Ez. Hemen? Ederki? Kontuz, kontuz! Baduzu pospolurik? Ez, txiskeroa. Berdin da. Aizu, begira. Bosta, xola.
biktima. Karamelo bat, mesedez. Karamelo bat. Zoritxarrez azkena. Zer da? Legatza erreda. Berdin da. Berdin ez da. Baina? Tira, ez du importa. Oso ona. Eskerrik asko. Etxekoa da? Bai? Barkatu. Kafea nahi duzu, eh? Nik bai, utxa. Zuk? Nik ere bai. Patxarra? Bai. Koñaka. Pixka bat. Nik ere bai. Nor dago komunean? Komunean, gizon hori dago. 3 kafe eta 2 koñak. Zu zaude? Barkatu? Eta zu non zaude? Ni aulki honetan nago. Nor dago aulki horretan? Ni. Aulki honetan ni nago. Eta zu non zaude? Aulki honetan? Ni aulki honetan nago. Patxik poltsan opari bat du. Zer du? Oparia du. Ah. Nork du oparia? Patxik du oparia. Patxik? Eta non du patxik oparia? Poltsan.
Zer duzu zuek aurrean? Telebista. Zuek aurrean telebista duzue. Non duzu zuek telebista? Aurrean. Zuek telebista aurrean duzue. Nork du aurrean telebista? Zuek duzue aurrean telebista. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zer da? Irekita ikusi? Primeran. Bai polita. Ara, berdinak dira.